Kaixo, Anabel naiz. Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue, baina Nafarroa oso handia da eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatuzte gurekin Nafarroaren 3. denboraldiak gozatzera. Goazen! Kaixo, Iruña auzo zinguratuta dago, Iruña herria bezala ezagutzen duguna. Baina auzo hoietaz gain, herriak ere badira, eta hoietako bat, Atarrabia da. Ezagutu nahi duzu, eh? Guazen. Atarrabiak, Nafarroa erdialdean kokaturik, Ezkabarte, Uharte, Iruña eta Burlata udalerriak ditu mugakide. Ultzama ibaiak iparraldetik hegoaldera zeharkatzen du udalerria, eta herriaren hegoekialdeko muturrean egiten du bat, Arga ibaiarekin. Mikel Oteiza, Atarrabiako alkate. Atarrabia ezagutzera etorri gara. Ongi etorriak. Eskerrik asko. Zer esan dizagukezu Atarrabiaren inguruan? Bueno, pues Atarrabia, lehenik esan behar dena da, herri bat dela. Bai. Eta gainera hori pizkat azpimarratu nahi dut, Iruñerrian egonik, jende askok ba auzoak direlakoan daude eta ez Atarrabia herria da, oso herri nortasun handiarekin, gainera. Herri txikia, kilometro karratu bakarra dauka. Dena gaude sartuta. Eta zenbat zarete denak? 10.000. 10.000 kilometro karratu bai, bat, eh? Bai, oso batek esaten zuen Tokioko densitatea dugula. Egia da, ala ere, ez da herririk densoena, Nafarroan bada densoagoa direnak, bai, ez Barainen adibidez, esaterako. Baina, bueno, gurea, pues hori, herri esaten duen bezala, herria oso tradizio handikoa, aspaldikoa, duela 800 urte baino gehiago sortua. Gure, bueno, beti hemen jartzen diogu, esaten dugu Santxo 6. erregeak bai. Sortutako herria, hor dugu bere, ai, bere omenez egindako hori bai. Da. Bai. Eta, bueno, eta pues, hemen aurkitu dezakizuna da, pues, bueno, pues, herri bat, bueno, hemen hau da gure plaza nagusia, bai. Hau da bizi sozialaren eta herri biziaren zentroa, kale nagusia, Santiago Bidea pasatzen dela olerditik, eta, bueno, pues, hemen, herri bat aurkituko duzu, giro handiarekin, nortasun handiarekin. Claro, upaseko herria da, ez? Bai, Frantziatik Nafarroko erresumara zetozenak, eta bai bestaldera, Santiago Bidea hemen... Bai, Santiago Bidea hemen, bueno, hemen bide bastandarra eta bide, zera horreagati datorrena, biak elkartzen dira hor, claro. Hor Trinitatean, hor... Ibaia, Ultzama Ibaiaren hor zera urjauzi txiki bat egiten duen toki horretan elkartzen dira eta gero hemen bai, pues bat egiten dute eta Iruñerako bide hartzen dute. Vale, hau elkargune orduan. Bai. Espazio zabal hau, ez? Hemen suposatzen dut festa dena, jaia dena ospatuko da hemen. Bueno, jaietan hau pizkat eromena eta guzti da, hemen dago feria montatzen da hemen estenatokia, musika, txoznak dena elkarrekin hemen kriston, bueno, bai. Claro, handirik ere ez duzu, kilometro karratuko azalera horretan, ez? Ez. Claro. Hau eta hilerrien arteko, beti esatu, Burlata eta Atarrabiako hilerrien artean dagoen alako gune zabal bat, ez dago gehiagorik. Vale, orduan hemen denak. Orduan hemen nahiago dugu hemen. Vale. Atarrabian gaur egun jendea zertaz bizi da? Pues hemen bai Iruñako garai batean, duela urte gu txikia ginen garai horretan, pues hemen baziren ibaiertzean, handago ibaia, ibaiertzean honetan bat ziren dena industriak, ez? Eta Atarrabiar gehienak industrian bizi, Atarrabiako industriaz bizi ziren, ez? Honena, San Andres, Ebreio, ez dakit zer. Orain ja, horiek bakarri bat gelditzen da, bere momentuen, atera behar zena behar ezen joan, eta horrein dikaren hor daukagu paperera bat, ez dela agian txukunena, herri erdian izateko. Baina, bueno, eta hori esaten dizuen bezala, lehen horretaz bizi zen jendea, eta oso orduan Atarrabia baizela are gehiago herria, ez? Zen oso auto, ez dakit, esan autosuficiente modu batera, esan da, ez? Eta baina orain, pues bueno, pues hain bizi gara, pues industriaz, Iruñerrian, osea, Iruñako zerbitzuaz, pues bueno, denetarik dago. Eta nik etorri nahi balin badut Atarrabia ezagutzera, ze gomendatzen didazu ezinbestekoa ikusi behar dudana? Nik uste dut ezinbestekoa dela Atarrabiako sarrera, hor
Arretik Trinitate Zubia eta Baseliza hor dago, eta hor dago esaten lehen aipatu dizuen bezala jauzi bat, ibaiak egiten duena, eta hor dago pues pilategia dela pilategia batana dela duela pues azkenean erdiaroko industria bat. Hor ja bere mantentzen da bere makineria, jatorrizko makineria guztia, eta bueno, bizita oso polita dauka. Gaina, kuriositatez, Atarrabian traperoak deitzen gaituzte. Ah, bai? Ez izen, ez? Bai, traperoa gara. Eta traperoa gara, precisamente, pilategia genuelako hor, egunak edo trapoak egiten claro, omen ziren. Claro. Eta hortik handato hor gure ez izena, ez? Traperoak. Bai, vale, bai, bai. Vale, vale. Eta gero, pues, esango nizuke hori, pues, kale nagusia, paseo bat polita duela, eta batez eri bai ertzea oso polita da. Naturguneak oso polita da. Hor, badaukazue, parke ba, ibai parkea edo antzeko zerbait, bai, ez? Hor, ere muzabal bat. Bai. Eta gainera ikusiko dira, suposatzen dut, ibaia eta itzanik, pues, bertako zubiak eta izanen direla. Bai, bueno, dago, aspaldiko zubiak geratzen da hangoa. Bueno, gau beste bat hor, Dorraburu, beste bat ere berritua dagoena, baina hori ja, bueno, hori berez, claro, Atarrabian txikia denez, hango zubia, nahiz eta Atarrabian ondoan egon, arre da, beste zubia, nahiz eta Atarrabian ondoan egon, uarte da, ez? Ja, baina, bueno, baina zuenak dira. Pues, baina, gure ondoan daude, gure ondoan daude, gure ondoan daude. Pasabide. Bai, hori da. Bueno, Dorraburukoa da bakarria bizitatzeko, ja ez dauka kasi erabilerarik. Baina, bueno, pues, bai, ibai parkea oso polita da, oso paseo polita dauka. Dauka kristo, bueno, landare dia, dauka oso gaina, oso itxura polita duena. Eta oso atsegina da, paseorako oso atseginan. Hemen kilometro karratu bat esan dizut besterik ez dugula, baina hala ere kilometro karratu horretan badugu, pues badugu ibai parkea, badugu mendia, Ezkaba mendia, Ezkaba mendiaren parte bat, eta ere oso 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 polita dena. Eta oso bide txukunak eta pentsatzen dut gero Mikelek ere, beste Mikelek ere kontatuko bai, dizu. Zeo zer horri buruz kontatuko dizu. Ze orain ere oso lan polita egin dute bideak markatzen eta bueno, eta gazteriarekin gainera, zik oso proiektu polita. Kontatzen ez badigu galdetu eginen diot. Hori da, lasai. Nik uste dut kontatuko dizuela, baina, bueno, badazpada zu tira egin. Vale. Bai. Ba, Mikel, badakit oso lanpetua ibiltzen zarela, agenda daukazula oso lotua, utziko zaitugu, eskertzen dizut pila bat, eta gu bitartean joanen gara zuk aipatutako irudioi jasotzera. Parke horretako irudia jasoko ditugu. Ba, mi esker zuei. Zuei. Zuein bizitagatik, eta nahi duzuenean, pues, badakizu nongo da. Eskertzen da, eskerrik asko. Alkate bezala, bigarren legealdia bukatzear dagoen honetan, hirugarrenik egonen ote da? Udalean ez ezik aspaldi hasi zen Mikel herriko eragile ezberdinekin parte hartzen. Gure hurrengo bi gonbidatuak bezala. Elena eta Arantxa, Arantxa eta Elena. Atarraiako kulturetxean bildu nauzu, eh? Zer dela eta? Gure etxea delako. Ala da, ala da. Hemen ensaioak, hemen ematen ditugu gure kontzertu gehienak, orduan gure etxea bihurtu da. Ari zara esaten, ensaioak, kontzertuak, zuek Atarrabia abesbatzako kideak zarete, ez da? Abesbatzan aritzen zarete biak, Atarrabia abesbatzan, aspalditik dabilen abesbatza da gainera, ez da? Bai, bai. Zenbat urte? 23an egingo du 20 urte. Osa, 19 urte, 23an ja, 20garren urte urrena dut. Bai, bai, hasieratik zaudete bertan? Nik ez. Zuez? Nik ez. Eta ni ez dakit 3 urte edo eramaten zituztenean sartu nintzen. Baina orain oso murgilduak zaudete bertan. Total. Bai, bai. Badakit Atarrabian abesbatzan gehiago ere badirela. Ala, bai. Lau abesbatza daude bai, momentu honetan? Bai. Esan duzu, zaharrenan ikuste San Andres abesbatza dela. Bai. San Andres esan duzu hori zer da, Elizako abesbatza? Elizatik, vale. Sortu. Bueno,
Sortu zen. Gero bai, ja beste. Ensaioak ere nik uste hor egiten jarraitzen dute, baina ja Elizatik kanpo da, bai. Gero badago Paez Igandarena, Mari Paz Arizkunek egiten duena, zuzentzen duena, eta duela gutxi. Elduena bezbatza. Bai, txikiena, Ainhoa Sarriurrenek eramaten du eta, bueno, zora garria bezbatza. Osa, gaztetxoak ere badira orduan. Bai, Paez Iganda, bueno, gainera, ospe handikoa, egon dira, hemendik kanpo konzertuak ematen, Parisera joan ziren, eta famatuak dira. Eta azken urtean sortu da Tarrabian beste talde bat, Gazteen taldea. Ara. Zuek orduan zer da normalean, zuen repertorioan zer da egoten dena, ba? Denetarik edo? Ba, orain denetarik daukagu. Bai. Hasieran, baina ni sartu nintzenean, kantu gehienak ziren euskaraz eta ziren hemengo kantak ziren. Baina, karo, ja aldatu dugunez zuzendaria, gero ja zuzendari bakoitza ematen dio. Sortu zenean ikuste zorkidek izan zuten asmoa izan zen euskal kantak kaleratzea. Elburu horrekin sortzen da Tarrabia Batza. Eta, klaro, herrian sortzen diren, nik ezakitu, lentxeros dela, santageda dela edo... Edo zinekintza dela, bertan zaudete. Gero, denbora pasa eta zuzendari desberdinak izan ditugu eta bakoitzak jarri du bere gustoko abestiak. Badera matzagu hiru urte, asko baitatzen dugun zuzendari batekin, Inigo Casali, ospe handiko musikoa dena, berak ere maite gaitu. Eta lehen aipatu duzue, sorrera horretan, helburua bazela euskaraz, kantatzea, euskara kalera ateratze hori, esan duzue, Olentzero, Santagedak direla, ekintza guztietan bertan zaudetela, nahiz eta kontzertuak egin orduan, herrian zuen nortasuna mantentzen duzu ere, bai. Eta gainera nik ezakit bat daude kontzertu moduko batzuk, baina beste festa herrikoiak, adibidez, Atarrabia gune egunean, edo txistularen konzertuan, baina jaietan, eta jaietan adibidez egiten dugu ronda. Ara? Ronda abesten. Kantu zantzeko bat? Bai, kantu zantzeko bat, eta joaten gara elkarte abesten, eta jende pila bat gure atxetikan ibiltzen da kantatzen. Bueno, datorren urtean 20. urte urren esan didazue. Baduzue zerbait moduren batean ospatzeko asmoa edo? Ba bai, baditugu asmoa oso politetan daude buru belarri. Eta kontatu daiteke? Hasi gara orain prestatzen, esan nahi dut. Eta nahi dugu antolatu bi kontzertu, bata maiatzan eta bestea urrian, eta lehenengoan izango da gutxi gora bera... Esaten dugu... Bueno, lehenengo kontzertuan nahi duguna da orain arte. Urtero edo noiz behinka laguntza eman diguten jendearekin kontatzea. Ara, detaile polita da. Eta orduan, ez dakit nolako gidoia egingo dugun dena sartzeko. Ezke, bertan ere, abestu nahi dugun, oso gustokoa ditugun zenbait kanta. Orduan, ari bat lortu behar dugu integratzeko elementu guztiak gure kantak eta gure personak. Eta gainontzeko abes batzekin ere zerbait egiteko asmoa, edo Bai, hori da ideia oso gure proiektu erraldoia. Zer da proiektu erraldoi hori, aber? Begira, nahi dugu egin urrian, Atarrabiako hiru abes batza, azken sortu dena eta sortzen ari den, oraindik berarekin ez dugu kontatu, baina euskalo, agian baita ere parte hartuko du. Eta hori, San Andres, Paez Iganda helduen abes batza eta gu hirurok, nahi dugu aurkeztu hemengo eta saiatuko gara beste tokitan ere, egiten kantata bat. Pentsa. Gauza berezia da, kantata bat antolatzea. Kantata euskeraz gaineaz da. Bai. Eta konposatzailea da gure zuzendaria, Inigo Casali. Egin zuen, hain zuzen ere, Errenterian ospatu zen orain dela bi urte, zazpigarren urtearen sortzea edo. Bai. Eta orduan berari enkargo bat egin zioten.
eta egin zutenan, eta claro, da obra erraldoia, claro. Eta estenatokian egongo gara 150 pertsona. Jarri zaizkin jartzen hola, oinak urdi bet. 20 musikari, orduan izango da. Izango da. Eta hor ere sartuko zarete, gustora gainera. Bai, han sartuko gara eta saiatuko gara egiten, bueno, baldugun hobekien. Urrian, eh? Urrian. Ez urrian, etorri beharra dugu, eh? Bai. Etorriko gara, eh? Claro. Oso ongi. Ba, mila esker, bikote. Ba, jarraituko genuke. Baina, bueno, maiatzen eta urrian, zita daukagu. Bai. Eskerrik asko. Euskal Musika Korala ezagutu eta ezagutarazteko helburuarekin hasi eta antzerkia ere beraien emanaldietan uztartu dute Atarrabia Abesbatzako lagunek. Zuek bai artistak. Goazen orain Karrikaluze elkartea ezagutzera. Itziar, Atarrabiako ze lekutan gaude zurekin. Ba, ekarri zaituztet euskararen etxera, Karrikaluzera. Bai, Karrikaluze zer da? Euskararen etxea elkarte bat. Euskararen elkarte, Atarrabiako euskara elkartea da Karrikaluze. Eta noiztik bizi da elkarte hau? Ba, begira, hemendik gutxira 25 urte egingo ditugu. Hemendik, bai, hilabete gutxira 25 urte egingo ditugu. Mila 1988an jaio zen. Herrian bazegoen ja euskal mugimendu bat, Padezigande ikastola, eskola publikoa euskaraz bagenuen, Ika euskaltegia, aspaldi bazegoen ere. Beraz, bagenituen Atarrabia euskalduntzeko osagaiak. Vale. Bai? Orduan hemen bazegoen gizon bat, bueno, garai horretan gaztetxo bat, bai. Oskar, etzen Atarrabiakoa, baina hemen Atarrabian bizi zen, eta bueno, pues, bazituen buruan ideia pila bat, eta nahi zuen ba, hortan aritu, eta hasi zen ba, euskaldunak bilatzen. Bai. Eta egin zuten ekintza oso polita, zela kafegintza. Kafegintza. Bai, eta orduan bilatzen zituzten euskaldunak eta kafea hartzen, ba, kontatzen zioten pixka bat zer zeukaten hor ze plan zuten. Bai. Eta bueno, ba, sarea pixka bat handitu zenean, sortu zuten Karrikaluze izena eman zioten, lokala sortu zuten, lortu zuten, lokal hau. Eta bueno, eta ze helbururekin sortzen da. Mira, euskaraz ekintza asko sortzen ziren eta ba, kontzertuak edo bertso saioak edo ekintza puntualak. Eta beraiek buruan zuten egitea gauza bat iraunkorra. Bai. Sare hori indartzea, ez? Herrian sare euskalduna indartzea. Eta horretarako ba, beharra ikusten zuten ba, horrelako elkarte bat egitea, ba, jende euskalduna ba, ezagutzeko eta harreman ezberdinak egiteko eta azkenean hizkuntza erabiltzeko ba, agian jende berriarekin edo ezagutzen zenuen pertsona bat etzenekien euskalduna zenik, ez? Eta modu honetan ba, zure hizkuntza ohitura hori aldatu zenezaken eta bueno, pues, horregatik sortu zen Karrikaluze. Helburua zein zen eta zein da Atarrabia euskalduntzea. Garai horretan hasi ziren ekimen ezberdinak egiten eta bueno, ba azkenean geroz eta gehiago algo administrari bat, aisialdi koordinatzaile bat eta kulturan markatu komunikazioan langile bat. Eta ze ekimen egiten ditugu? Ba pila bat. Kontatuko dizkizut dena. Bai. Badaukagu alde batetik gure zutabea den aisialdi taldea, bai? Poliki sortu zuen zen eta hasiera batean umeekin lan egiten genuen, baina gero ziklo guztia sortu dugu. LH lehen hezkuntza 3. mailatik hasten gara Larunblai programarekin, larun batetan elkartzen dira, ba, txango solas eta bueno, euskaraz aritzeko. Gero, LH-ko bigarren zikloan daukagu jauzi euskarari. DBH-en iseka programa, egin iseka asteburu aspergarriei, eta gero batxilergoan formakuntza. Gure helburua zen eta da, gazteak formatu gero begirale izateko, ez? Orduan ziklo guzti hori
lortzeko. Eta baditugu, adibidez, orain aisialdi koordinatzailea dena, hasi zen txikia zenean Larunblaien, Iseka, eta bueno, ziklo guztia egin du. Oso polita da, horren ikustea. Sortu ahala, beharroiek zuek ere, beharroiei zuek ere entzuten diezuek. Claro, claro, claro. Formazioa eman, eta... Kantera. Hori da, hori da. Hori da. Gelditzu zara batxillerrean, hortik gorakoak? Ez daukate aisialdi programa horretan lekurik? No, oski baietz. Gaztekin hori daukagu aisialdi programa, gero baita ere, ba, opor garaietan beste aisialdi programa batzuk eskaintzen ditugu, baita ere eskolaz kanpoko ekintzak eskola publikoan. Eta gero, helduentzat, daukagu kultur taldea, kultur ekimenak antolatzen ditugu, ba, kontzertuak, tailerrak, denetarik, ba, izan daiteke txalaparta, herrikirolak, yoga orain euskaraz egiten ari dugu, oso polita, arrakastatxua. Bueno, dozein... Nola eragiten du hainbeste gauza ba, antolatzeak, eta azkenean elkarlanak ere sortzen dira, ez? Eragile ezberdinen artean, edo nola eragiten duzu? Bai, eta saiatzen gara gainera hortan ba, sarea lortzeko, ez? Elkarte ezberdinetan, adibidez, Atarrabian elkarte pila bat daude. Ba, elkarteekin kulturpoteoa antolatzen dugu ere tabernetan, eta tabernek ere ba, parte hartzen dute gure ekimen hoietan, bueno, esan dut eskola. Bai, saiatzen gara geroz eta leku gehiagotara iristen, eta... Atarrabia euskalduntze horretan? Hori da gure helburua, eta ikutu horretan... Ikutu behar direa ati guztiak, ez da? Bai. Ba, jarraitu? 25 urte gehiago, espero, beharrez izatea euskalduntzeko. Ez. Lehenago euskaldundu dezagun, baina jarraitu dezala elkarteak, eh? Vale. Ba, mila esker, Itziar. Ba, zuri, Anabel. Kilometro karratu bateko azalera duen herria dela aipatu digu alkateak saioaren hasieran. Porlana nagusi da, eta hala ere espazio berdeak sortzen dabiltza. Ezagutu dezagun nola. Mikel Baztan, Atarrabian zaude orain, ingurumen teknikari bezala, eta Atarrabiako Konstituzio plazara etorri naiz, baina zer aurkitzen dugu hemen? Bueno, hemen gauz berri bat ikusten dugu, bai. Lehen ez zegoen bakarrik zegoen porlana, eta jendea ez etorren, eta orain denon artean egin dugu halako baratz herrikoia, eta baita ere jasangarritasuna ba, bultzatzeko toki berezi bat. Bale, suposatzen dut, egitasmo hau egonen dela proiektu bereziren baten barruan edo kokatuko duzuela proiekturen batean, edo ez? Bai. Herri osorako berdea proiektua osatu dugu eta berdeak bultzatu nahi du gure herria berdetzea, natura sartzea, ezagutzea eta jendea horrela zaintzea. Ba, kasualidadea da, Atarrabiak eremu txikia duela, ez? Mikelek alkateak esan digun bezala, kilometro karratu bateko azalera duen herri batean, horrelako espazioak aurkitzea ez da erreza izanen. Eta zuek egin nahi duzuena da, Atarrabia nola edo hala berdetu, eta horretarako bideak bilatzen dituzu, ez? Hau da bat. Hori da. Nola deitzen diozu espazioa ni orain? Ba, hau da, ekogune. Ekogunea. Ekogune. Vale. Eta nola egin duzu, hau nola antolatu zarete hau guzti hau egiteko? Bueno, asteko izan da asmoa bizitza ematea plazari, baina baita ere ba, gai asko ukitzea. Eta haien artean izango da bai landaketa, barazkigintza, baina baita ere nolabait jakinduria bai banatzea eta pasatzea, jasangarritasunezko ba, bideak eta ideiak hemen bultzatzea, tailerrak, ikastaroak, baita ere nolabait harremanak sortzea. Elkar gauzak egitea, oso interesgarria eta oso importantea delako, eta loturak, sareak, denon artean sortzea, etorkizunerako oso beharrezkoak izango direlako eta. Orduan, helburu ezberdina ditu egitasmo honek. Hori da, landareak beti dira edo aitzakia edo tresna. Zertarako, hobeto bizitzeko. Ja. Natura zaintzeko, guk baita ere bizi baldintzak hobeagoak izateko, eta baita ere elkar izateko, ikasteko eta lan egiteko. Nor dagoen honen atzean lanean? Bueno, zu egonen zara gidari, suposatzen dut? Hori da, udal lantaldeak, hori ba, dago baita ere Loresantzako ba, pertsona batzu bai laguntzen, nola bait, udalak jartzen du tresna, bai? Eta ari gara bultzatzen lantalde bat, ja, herrikoia osatzeko. Eta gero ja izango dute haiek, ba, hori ba, nola bait, erabakitzeko ba, hori ba, modua,
eta gure laguntza beti, baina izan behar da herrikoia bizirik izateko. Noski, herria inplikatu egin behar dugu hemen. Ekogunean ikusten ditugu bankalak, hemen okerrez banaiz 16 bankal jarria dituzue, altura ezberdinakoak. Horrela geldituko da edo gehiago eginen duzue Konstituzio plaza honetan, ekogune honetan? Bale, pausoka, orain hasiko gara bankal hauekin, 8 dira barazkigintzarako eta beste 8 baituzte lau gai desberdinak lantzeko. Bat izango da landare usaingarriak, beste bat sendabelarrak, beste bat nolabait bioniztasuna sortzeko eta beste bat da sukaldatzeko. Gai hoien buruz osatzen da orain. Lortzen badugu arrakasta eta jarraipena eta parte hartzea, egingo ditugu izkinetan, beste lorategiak, baita ere, gai desberdinekin eta haien artean izango dira fruitu txikiak, edo landare bereziak, bertako landare bereziak, edo baita ere, adibidez, energia berriztagarriak, gai asko, elkar bizitzeko eta hor sartzen da berdintasuna, sartzen da aniztasuna, sartzen da dena. Zenbat gauza ukitzen aldituen landaren munduak. Zenbat gauza egin daitezken eta suposatzen dut oso errekurtso gutxirekin, lortzen dela olako helburu bat. Ekogunea dago, baina Atarrabia berdetu horren proiektu barruan, badituzue beste egitasmo gehiago? Badaude beste bi plaza. Batean ja egin genuen aldaketa udan, gazteekin, eta da Santo Domingo plaza, eta azkena egin dugu Ardantzean, Ardantzea plazan, beste zonalde porlanezko, erabat porlanezkoa zen, eta egin dugu porlana kendu, lurra bota, eta baso berri bat sortu dugu hor, baita ere institutuekin, eskolekin, jendearekin, bertako jendearekin, eta da oso proiektu polita zeren da lehenbiziko aterpe klimatikoa eta oso aldaketa nabaria erakusten du. Aldaketa klimatikoa ardatz duen lorategi bat orduan. Hori da, eta izan du parte hartzeko prozesua egiten zen edo egingo zen proiektuak denon gustura ateratzeko, eta bestaldetik badago aparte asmo bat da daukagun mendia zaindu eta jendeari erakutsi bere ganatzeko, kudeatzea, ardiekin eta baso zainarekin, eta bestaldean udal kaleetan baita ere ibilbide berdeak, freskoak udarako baita ere lortu. Berdea nahi du dena gai guzti horiek lantzea, baina nahi du jendeak bere ganatzea, parte hartzea. Ze ederra! Eta Atarrabiak badakin horrekin hitz egin, esku honetan dago Atarrabia zurekin. Eskerrik asko. Ikusiko dugu nola gauzatzen den guzti hori, Atarrabia berdea proiektu hori. Eskerrik asko, Mikel. Zuei. Hiriburutik gertu badago ere, herri izaera du Atarrabiak. Ez dugu aipatu, baina Atarrabiatar deitura hartzen dute bertako biztanleek. Gazteleraz, bilabes edo bilabesa. Eta bukatzeko bitxikeri bat. Iruñerriko autobus garraioa ere izen berarekin da ezaguna, La Villabesa. Bidaion ikusi dudan argazkiak astua nuen zorionaze zer